Arratsean bertan, Donostiako 15 tailerra ospatuko da, abuztuan zehar, eta etorriko direnen artisten batxean bertan, Donostiako 15 tailerra ospatuko da, abuztuan zehar, eta etorriko direnen artisten artean, Yuha Wang, pianista zoragarria ikusteko aukera izango dugu, eta, bueno, ikusten duzuenez, zoazen lekura zoazela, etxean gelditzen baldin bazara ere, eskaintza musikalak apurka-apurka, eta produzatu da, danetan, eh? Ba, nire, eskerrik asko informazio guztia gatik eta guztia. Personalizar, en un ambiente agradable, plazerra izan da. Arratsaldeko bostak dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak.